Bada ikastolen asmo pedagogiko ez hitz egiteko, zein egokiagoa Abel Ariznabarreta baino. Abel, 100 urte hauetan nola aldatu da eskolak emateko modua? Asko aldatuko zen? Ezinbestean aldatu behar izan du, azken baten eskolak erantzun behar dio inguruan daukan gizarteari, eta gizarte hori aldatzen doan neurrian berak ere ezinbestean aldaketa horiek egin behar ditu. Berezikin esango nuke ikastolen ibilbidea izan dela, alde horretatik paradigmatikoa, utzetik sortu mende haseran. Eta gero, irakaskuntza arauturako pausua eman, eta hortik pedagogia propio bat garatzeraino heltzeko, ibilbide luzea izan da. Eta zeintzuk dira ikuspegi pedagogiko berritzaile horren ezaugarririk nagusienak? Proiektu bat eukitea, proiektu hezitzaile bat eukitea, hau da, zer nahi dugu lortu? Nolako aurra, nolako personak nahi ditugu sortu? Eta nolako personak lortu nahi ditugu? Nolako aurrak ezin nahi ditugu? Nik esango nuke azeratik nahiko argi gonzala ikastolen proiektu pedagogikoan alde batetik esan behar zuela persona ekintzailea, persona bere osotasunean hartuta, aspektu guztiak ez bakarrik kognitiboa, baizik eta beste aspektu afektiboa, harremanetakoa, psikomotoreak eta bar, eta elkarlana bultzatuz. Eta hori esate baterako nola egiten da gero praktikan? Horrek eskatzen du alde batetik aldaketa hori asumitzea irakasleen aldetik, eta horrek dakar aldaketa metodologikoa. Eta hori izan da konstante bat ikastolen planteamentuan eta gaur egun ere hori ikusi dezakegu. Bai, ikusi dezakegu horrelako adibideren bat edo? Noski, guazen ikustera. Bai, ikusiko du? Guazen ba. Kaixo, handika. Apa, egunon. Kaixo, aizu, eta hemen gela honetan zer egiten duzue? Erlajazio gela daukagu. Eta bertan hausnarketa lantzen dugu, 4 txokoen bidez. Lehenengo baten arnasketa, bigarrenan irudinen txokoa, hirugarrenean masaje txokoa, eta laugarrenean mandala txokoa, irudien bidez, hausnarketa batzuk egiteko. Beware of the blob, it creeps and leaps and glides and slides across the floor, right through the door and all around the wall. A splotch, a blotch, be careful of the blob. Aizu, Abel, eta materialgintzari dagokionez ere aldaketa latza izango zen, urte hauetan? Bai, noski, azken urteotan, eta gainera elementu klabea izan da, materialgintzarena ikastolentzat, eta ikusi egin hori, horrekoat, bai. Bitxikeriak ere badaude hemen, Bai, denbora ezberdinetakoak, hau orain egiten ari garena. Xabiertxo. Xabiertxo, bai. All around the wall, a splotch, a blotch, be careful of the blob. Zuen planteamendu pedagogikoa ala ere ez da mugatzen eskolorduetara, ezta? Ez, noski. Hor dagoz, ekintza osagarria, bai, ikastolan bertan, bai, ikastolatik kanpo ere egiten direnak, baina horretarako ere, esate baterako bertsolaritza. Eta gero, bai, aisialdia bai lotuta gure kultura propioaren ezaugarriak ezagututa garatzearekin, eta bar. Eta gero, adin konkretu batzutarako, material espezifikoagoa, esate baterako, hemen daukagu. Xabiroi bera, aldizkari bezala, hau ere ikastolen elkarteak argitaratzen du. Egia, Xabiroi. Kaixo, Dani, zer modu? Bakike, batzaldeon. Lan talan. Bai.
Bai marrazki ederrak, Dani, eta aldizkariare sekulakoa izu zer da Xabiroi, zer nolako helburuak ditu? Helburu ezberdinak, ez zan helburu bakarra, ez? Lehenengo gauza, existitzea. Aha. Etzegoen gaztetxoentzat, 12 urtetik gorako gaztetxoentzat, etzegoen euskarazko komikirik, bazegoen Ipurbeltz, baina haur txikiagoentzat. Eta hor bazegoen zulo bat betetzeko. Baina horrez gain, noski, komikiaren hizkuntza elkarrizketa denez, zuzena, bixia, kaleko euskara jaso nahi genuen aldizkarien. Euskara informala eta... Hori da. Eta kaleko euskarari ere proposamenak egin. Eta zer nolako historiak kontatzen dituzu hemen? Pues denetatik. Nik uste zerbait balin badaka Xabiroi zintzoa dela irakurlearekin. Egile bakoitzak asmatzen du berea, eta gero bakoitzak pentsatzen du nahi duena. Baiz hemen denetik dago. Denetatik, gaina, egin dugu esfortzu handia ez bakarrik komikigileak hemen aritzeko. Baizik eta Euskal Herrian genitun historias matzaile trebeak komikera erakarri eta hontan jarri, ez? Aizu, Dani, eta nolakoa da gaur egungo gazteen ezik eta estetiko, ezik eta bisuala? Nik uste gure garaian genuena baino desente garatuagoa. Orain, bideo-jokoak dirala. Animazioa, telebistan, bai zinean nola garatu den. Gu ezin dugu ala moduz konpetitu eta jateko gauza honak eman berdizkigu. Aizu, hauxe bera frogatzeko, gelara itzuliko naiz, ea gure ikasleek zer dioten. Ui, baina nun nago? Kike, zeitazu hemen? Ui, baina hau zer gela da edo? Hau plastikako gela da? Aiba, ze gauza politak aritzak duten egiten, ez? Bai, bida nola egiten duten. Bai. Ze polita izu, etorkizuneko irakasleak, langileak, artistak hemen lanean ikustea. Bai. Bueno, barkatu, nila banoan ere gelara. Bueno, Oso agur, kuadrilla. Opa, hementxe nago berriro gaztiak. Ea, jolas bat egin behar dugu. Jakin nahi dut, ea nolako intuizio artistikoa daukazuen. Eta horretarako, 8 data eta ikastoletan erabili diren 8 testulibururen azalak. Eta asmatu behar duzuena da, ea, azal bakoitza, ze urteria daukion. Bai? Beno, hasteko, ea, Irune, Josu, etorriko zarete, etorri zodia. Bakoitzak data batean jarri behar duzuen azal bat. Ea, hartu zuen lekua, Igor eta Maider, bai, binga, etorri bian. Sei gelditzen dira, zein gustatzen zaizuak gehiena, politena zein da? Idurre, Markel, bai? Bueno, beharko, Venga, tordo. Hori, Ipurbeltz. Magi, bai. Venga, Magi, etorri, venga, zuaitzekin, venga. Bueno, jarri ditugu guztiak. Hartu legoa eta ikus dezagun ea asmatu duzuen, ala ez. Bete-betian. Ez dituzu asko asmatu, baina nahiko gertu ibilizate gehien zuenekin. Beira, oso intuizio ona izan duzu ez. Hauek dira, bi azalik zaharrena. Zaharrena hau da. Xabiertxo da zaharrena, 1925koa, eta bigarrena, Martin Txilibitu. Hauek dira, gerra aurreko bila. Ondoren datorrena, Saioka da. Horrongi, eta bere alaxe daukagu Ipurbeltz. Haurek gertu ibilizate, hortxe. Eta hiru hauek, oso ondo daude, baino aurreko urtean. Eta hiru. Eta hemen berriena daukaguna, Xabiroi. Horrela gelditzen zaigua. Txukun, ondo. Zalo bat.